Gasteizen, ja urte desente daramagu, Israeldar ordezkariak datozenean Gasteiza, salaketa eta boikot ahaleginak egiten, eta kanpaina horren barruan, Tel Aviveko Maccabi saskibaloi taldea datorrenean, beti saiatu izan gara partidu hori salatzen eta Maccabiren presentzia salatzen. Maccabik zuzeneko parte hartzea izan du Israelgo armadak Gazan adibidez 2009an sarraskia egin zuenean, bertara joan zen, bere jokalari batzuk bidali zituen, hango soldaduei babesa ematera, eta bestalde 2014an antolatu zuen Israelgo armadaren aldeko partida bat, lagunarteko partida bat izan zen NBA-ko Cleveland Cavaliers taldearen kontra. Eta horregatik salatzen dugu, Maccabik Euroligan jokatzea eta orokorrean Israeldar ordezkari kultural eta kirol arlokoek Europan jokatzea eta aritzea ez da kulturari edo kirolari zor zaion zerbait, baizik eta erabaki politiko bat Israel Europan normalizatzeko eta kasu honetan Gasteizen. Maccabiren presentzia normala ez dela, Maccabik berak eta Israeldar presentziak berak uzten du agerian. Partidu hau denean Mossadeko kide asko etortzen dira, Ertzaintzaren elkarlana egiten dute, elkarlana baino, beraiek markatzen dute segurtasun protokoloak nolakoak izan behar diren. Horrek esan nahi du, zaleen adierazpen askatasuna etengabe urratzen dutela. Azken urteetan, adibideak jartzeatik lapurtu dizkigute banderak, palestinar banderak, lapurtu dizkigute esku horriak, lapurtu dizkigute palestinar koloreak irudikatzen dituzten pusikak, kendu dizkigute pankartak, jarri dizkigute isunak, jipoitu gaituzte, eta hori dana ez da egon urte bat normal joan dana. Horten ere pasaren ostiralean joan ginen Gasteizko udaletxera, hor 3 bloke egon ziren, batetik PP-rentzako edozein aldarri politiko lekuzkanpo dago kirol jarduera batean, ez legalak, ez ilegalak, ez ezer, beraiek ez dutena inor molestatzea saskibaloi edo futbol partida bat dagoenean. Beste alde batetik, PNV eta PSOE egiten dutena da tximu horrena, ez ikusi, ez entzun eta ez hitz egin. Alegia, ez da ezer pasatu azken urteetan, beraz aurten ere ez da ezer pasako, eta beraz hiri honetan eta orokorrean erkidego autonomikoan Ertzaintzak bermatzen du adierazpen askatasuna. Eta bestalde batetik ez dute ondo ikusten Maccabiren kontrako partida batean guk tentsio hori areagotzea. Beraz, suposatzen dut, onartzen dutela tentsio bat egon badagoela. Eta gero bestalde batetik EH Bildu irabazi eta Podemos udaltaldek ondo egon zen, zinegotzi batzuen kasuan beraiek ere miatu dituzte partidara sartzean, kasu batzuetan kendu dizkiete banderak eta orduan beraiek aitortzen dute, ze pasatzen duten eta bestu egin zuten guk aurkeztu genuen mozio bat nun adierazpen askatasunaren alde egiten genuen eta zuzenean galdekatzen genuen ia palestinar banderak eta ia Israeli boikot aldarria pabelloian sartu altzen. Ez zuten onartu mozioa, beraz ulertzen dugu, beti bezala gauza batzuk bai eta beste gauza batzuk ez, unean uneko eta tokian tokiko ertzainaren arabera eta bar, ez?